Kaixo lagunok, zuek magian sinisten alduzue? Eta herriaren bateratzean? Zer uste duzue pasako zela herri batean liburu magiko bat utziko banu? Bazen behin, duela urte pila-pila bat, Leitzaran inguruan ikasi eta bizi zen ume berezi-berezi bat. Antonio zen bere izena, eta bere adinerako oso handia zen, baina handia izatetik aparte lastozko eskuak zituen. Bazegoen bere herrian amai izeneko neska polit-polit bat, Antoniok oso behiko zuena. Baina lotxa asko ematen zion bere hitz egitea, bere eskuetaz parre egingo zuela pentsatzen zuelako. Egon batean, Antonio eta Maia bide batean gurutzatu ziren, eta Antonio urduri jarri eta Leitzarango kobazuletara ihesi joan zen. Asteak pasa ziren eta Antonioren berririk etzeon, baina Amaiak gutxien espero zuen momentuan aurkitu ziren. Momentu hortan harrituta, besarkada bat eman ziren Amaiak bere lastozko hangak erakutsi zizkiolako. Muxu eman ziren momentuan, zuhaitz bat bilakatu ziren, beraien maitasuna andoengo lekuri politenean bihurtuz. Eta gogoratu, lainoen ondoren beti ateratzen dela eguzkia. Andoaingo herritarrekin, andoainentzat. Eskerrik asko guztioi.